Ez duzue sinistuko baino etxean, ezkontza batera iristeko ordu erdi bakarra nuela konturatu, eta hementxe naiz, makillatuta, orraztuta, azkazalak margotuta, eta elizan sartzeko prest. Ez duzuela sinisten? Egiboro bila, ikusi. Goizean goiz, jaiki berritan, ordu aldaketa dela eta ezkontza batera oso berandu nijoala konturatu naiz. Listo, kotxean gaude, dagoeneko 15 minutu pasatu ditut. Ia lehortzen, txukun janzten, beraz, orain kotxean igota 15 minutu geratzen zaizkigu elizara iristeko eta bidean makillatu, orraztu eta azkazalak margotzen saiatuko naiz. Orain, bete gainean daramazkidan itzal ilunak erabiliko ditut. Hoi dira itzal ilunak. Semaforoak itzelak dira, tontakeria hutsalak ematen duten gauzak egiteko. Adibidez, eyelinerra, ikusten duzu, ezta? Marratikan kanpora joan ezkero, zaila izango dugu akatxori zuzentzea, baina tira, nik uste du semaforotan, geldirik, emaitza txukuna lor daitezkera. Hain garrantzitsuan koloretea aplikatuko dut. Koloretea ere beti poltsoan daramatze oso garrantzitsua den produktuetariko bat iruditzen zait. Izan ere, naiz eta begiak ez makillatu askotan kolorete pixka batekin ematen du gure eguna hasi dugula eta gainera modu oso sarentsu batean. Normalean, bi ardo eraten dugunean ere horrelako koloreak ateratzen zaizkigu. Eta horrek esan nahi du alain gaudela. Beraz, oso kolorete zalea naiz. Begizuluak argitzeko egoten dira produktu berezi batzuk, kolore argia duten produktuak dira, alegia, eta produktu hauekin lortzen duguna zera da, begizuluak tapatzeaz gain, begiradari alaitasun bat ematea. Oso denbora gutxi daukagu, eta momentuz begi gorraia, ezpainak eta orraztea falta zait, baina lortuko dut. Semaforoa azkazalak margotzeko aprobetxatu behar dut. Eta espero dut azkazalak lehortzeko denbora ere emango didala. Ia pixkat orraztu. Ez zaizkit orrazkera oso definituak gustatzen, izan ere pentsatzen dut zartu egiten dutela edo edadetuaren antza hartzen dugula orrazkera definituekin beraz. Zehoze sofistikatu da, baina kaleko tankera emango dio behintzat. Beste gantxo bat sartuko dut badazpada ere, ze harina eta fandangoa ere dantzatzea tokatuko zaigu, beraz, espero dut moño hau ez erortzea eta bestela berriro egingo dut eta kito, ez da zer pasatzen. Iristen ari gera eta oraindik minutu bat daukat, beraz, aprobetxatuko dut bekainak errepasatzeko. Gogoratu bekainak oso garrantzitsuak direla, izan ere begiradaren markoa dela esaten dute. Horretarako arkatz espezialak egoten dira, bereziak egoten dira, eta nik horrelako bat ere badut. Bekainei orokorrean ez zaie garrantzia handigirik ematen, ez daukagu gehienok behintzat bekainak zaintzeko ohiturarik, baina ikusten duzue bekainak betetzea, hau da, burusoitxoak baldin badituzue edo hueko txiki batzuk betetzea oso garrantzitsua izaten da, eta gero batez ere garrantzitsuena bekainak orraztea da. Horretarako ekartzen dute hauetako pintzelek hemen orrazetxo moduko bat, eta oso egokia izaten da gure bekainak orrazteko. Behitu zen dogatzen da.
ikusten. Eta segundutxo batzuk falta zaizkidanez, ez, baina berrillo ederra emango diet. Kitxo, 15 minutu pasatxo, baina nik uste dut garraiz gabiltzala izan ere emazte gaia ez da iritsi. Beraz, azkar noa, agur gerarte.